Ez horrez erantzuteko habilidadea baduzu behintzat. Ez didazu erantzun, nik egin dizudan galderari, ze helburu zuten zerbitzu minimo horiek galdetu dizut. Baina, azkenean gu bintzat oso argi daukagu eta iritzia oso zabala da, zein izan zen benetako gehiagizko zerbitzu minimo horiek guztiak finkatzearen helburu bakarra. Emakumeon grebarako eskubidea urratzea izan zen. Zaintza lanak erdugunean jarri nahi izan ziren martxoaren 8ko mobilizazio ezberdinetan. Kontsumoa, enplegua edota hezkuntza alorrak ahaztu gabe, noski. Baina zaintzetan zentratu nahi izan zen, oraindik ere nagusiki emakumeen bizkar dagoen ezinbesteko lana delako. Eta zoritxarrez, ordainpeko lana den kasuetan, baldintza txarrenetan eskaintzen den lana delako. Eta ez da kasualitatea feminizatuenak eta prekarizatuenak diren sektorei ezartzea zerbitzu minimo altuenak. Adinekoen egoitzetako edo mondiekotasun altuko egoitzetako zerbitzuetan esaterako. Sektore hauetako langile emakumeek greba ezin egin izatea bilatzen zen. Argi eta garbi. Zerbitzu minimoak finkatzerako orduan, bere biziko garrantzia ematen diozue zaintza lanei. Ezinbesteko lanak eta utziezinak direla argi utziz. Eta hala da, egibidibila da, ezinbesteko lanak dira, bai ala bai egin beharrekoak, eta hurrengo egunerako utzi ezin diren lanak. Baina ara kontraesana. Hain garrantzitsuak diren zerbitzuak izanek, servicios esenciales bezala kalifikatu duzuzuk orain, zergatik ez ditugu merezi duten bezala balioan jartzen. Zergatik ez dituzue neurriak hartzen langile hauek baldintza duinetan lan egin ahal izan dezaten. Zergatik daude kasu asko eta askotan, gehiegitan, hain garrantzitsuak eta ezinbestekoak diren zerbitzu publiko hauek esku pribatuetan o enpresa pribatuen eskuetan. Berdintasun politikak egunero jarri behar dira praktikan, etengabe. Eta martxoaren 8aren bueltan adierazpen instituzional ponposotara, eta ez, martxoaren 8aren bueltan adierazpen instituzional ponposotara mugatuz. Aldarrikapenetatik, benetako praktikare jauzi egin beharra dago. Hitz politen eta ekintzen artean, alde ikaragarria dago eta. Maiatzaren 8an oso garbi adierazi zenuten benetako borondate politikoa falta zaizuela emakumeen egoera taxutik aldatzeko. Besterik ez. Eskerrik asko, Otamendi Anderea, San Jose Anderea, zurea da hitza.